25 urte askorako ematen dute eta are gehiago horrelako erakunde batentzat, erakunde nazional bakarra gaur egun duguna udalbiltza. Historian zehar, nik uste bere emaitza handiena, 25 urte hauetan izan dela irautea. Azken finean horrek mantendu ahal izan du simbolikoki nazioa aitortza bat, Euskal Herria bat dela eta nazio bat garela adieraztea, ez? Eta ezin dugu ahaztu ere horrek, langintza horrek, espetxea, atxiloketak eta errepresioa jasatera eraman zuela hainbat pertsonai, ez udabiltzako pertsonari. Gero hortik aurrera udaletik egiten den lana da, herrietatik egiten den lana da, eta Euskal Herria egingo balin badugu eta eraikiko balin badugu ziur nago hortik eraikiko dela. Nik azpimarratu nahiko nuke 25 urte beranduo udalbiltzak eta udalbiltza osatzen duten udalek ilusioekin jarraitzen dutela. Ametsekin bizi gara eta amets horietako bada Euskal Herria bere burujabetzara eramatia. Eta ilusioekin bizitzen dugu, ikusten dugulako gero eta udal gehiago direla proiektu berritzaileak, proiektu eraldatzaileak, burujabetza egitasmo desberdinak aurrera eramaten ari direnak. Eta poz eta ilusio horretan udalbiltzak betetzen du eginkizun bat. Eta da pixkat egitasmo horiek bultzatzen laguntzea, udalen zerbitzura dagoen erakunde publiko nazionala delako orduan horiek bultzatzen laguntzea, aholkularitza eskainiaz, proiektu horien inguruan, aholkularitza ere gobernantza eredu berrien inguruan, gobernantza publiko komunitarioaren inguruan, eta beste eginkizunetako bat izango litzateke herrietan garatzen ari diren burujabetza egitasmo guzti horiek Euskal Herri mailara eramatea. Eta horrekin justu paraleloki dator udalbiltza logoaren berritasuna. Uan zentratzen gehala, izkian zentratzen gehala, udalerriek orain arte, Euskal Herriaren historian zehar, eta bereziki etorkizunari begira ikaragarrizko papela jokatzen dutelako. Logoa ere berritu deu, gaur egungo egoerara ekarriaz eta etorkizunari begiratuaz.